Kaixo, ni Yasmin naiz. Duela urtebete baino gehiago, bidaia bat hasi nintzen nire etxetik Marseillan eta Euskal Herrira iritsi nintzen. Bai, bat-bateko maitemindua. Bueno, historia hori ezagutzen duzuela, ezta? Hori bai, gauza berriak ari dira loratzen Nafarroan, eta ezin genuen geratu ikusi gabe. Argi geratu da, jarraituko dugu Nafarroako bide eta errepidetan. Gaurkoan, nora goaz? Kaixo Yasmin, gaur Ameskoa ibarra ezagutuko dugu. Ameskoa Nafarroa garaiko mendebaldeko ibar bat da. Lizarrako merindadean kokaturik dagoena. Urbasa eta Lokiz mendilorroen artean. Ameskoa bizatitan banatuta dago. Ameskoa goienan eta Ameskoa barrenan. Guk, Larragoa, Zudaire, Artatza eta Barindano herriak ezagutuko ditugu. Murgildu gurekin Nafarroako bigarren denboraldian. Iritsi da momentua. Bagatoz, bueltan gaude, heldu gara. Edo bueno, esan nahi duzuen moduan, baina Nafarroagiren furgoneta gasolina jarri dugu eta bidean aurkituko gaituzue berriz. Venga, guazen! Kaixo, Asier. Kaixo, egunon, ondo, hementxe. Hemen dena berde, dena natura, non gaude? Larraonan gaude, Larraonako, Nafarroak mendebaldean hemen. Kasi mugan, ez? Hala ba, hortxe daukagu kontrasta, bai, mendiko eskorra egite dute muga, eta bai, bertan kasi, hala ba, bertan, bai. Eta bereziki, Urbasa Aventura Parkean. Hori da, Aventura Parkean, duela 5 urte hartu genuen. Duela 5 urte? Bai, alokatu genuen, dela 5 urte, eta hementxe, balan, Larraonan, eta saiatzen diendea ongi pastea. Bai. Aber, konta idazu, pixkat, ze parke hori lehenago bazuen beste jabe bat, ez? Eta zuek erabakitzen duten momentu batean, hasta da izan da gurea. Beraintzat egiten genuen langile bezala, eta bizi historiagatik lokatu genuen, sortu zen aukera, eta baietza eman genuen, eta hemen hasi ginen lan egiten. Bai. Eta hori, parkea basagon, egin duguna da berritu, gauzarria jarri, linea bida kontinua, olako esatxo, jokoak aldatu nola ez. Eta hortan gabiz, orain lanean, bai. Hor, klaro, Aventura Parkea da, baina ze ekimen mota, ze aktibitate mota aurkitzen ditugu hemen? Hemen denetarik. Egiten ditugu trekinak, ditugu orientazioa, eskalada, parkeaz aparte, ze gehiago eginen dugu hemen. Badakita gora baita ere tirolina, ba? Bai, hori zirkuito guztiak tirolina da maitze dute. Orduan berdin duze urte dakasun, edo zein zirkuito egiten duzulaik, tirolina dakazu, bai, hori da. Eta mundu guztiak egin aldu hori, edo badago? Bai, bako zirkuito txikitxoak, baita handiagoak ere, orduan familia guztia etorri daiteke, eta gainera gure artean ikusten egoten gara, zein zirkuito handia txikan gainean dago. Orduan egoiteke ikusten, barrezka, nola erortzen dien guasoak, oseen alabak, Osa, normalmente hartzen dien familiak? Bai, familia gehienak. Despedidak, familiak, lagun kuadrillak, familia pila bat. Despedidak baita ere, hola, barre batzu botatzeko ideal, bai, ekilibrio kontu bakizu. Zuzara hemengoa? Ez, Lizarrakoa. Lizarrakoa, baina hemendik tita, ez? Bueno, kilometro gutxi denbora asko. Bai, baude kurba. Baina ale etortzen zara gustora ona. Bai, birazte leku aparta. Hemen lan egitea da. Ikusten da baita ere animaliak, antzaliak, fondoan? Hemen denetari, bako, zaldiak, behiak, gainera behiak oaindik igotzen dituzte eta jiste dituzte egunero, gora, bai, lehen bezala lan egiten da hemen. Eta zuzara aventura zalea? Bai, pila bat, hori da, bai, guztoko udana, bai, nire denbora libran lan egiteko ere. Ikusten du mugitu da Lizarrako, ez, rokodromo bat? Bai, baukagu Lizarran rokodromoa, Larraonan daukagu parke de aventura, eta parte beste ekintza guztiak edonon esan daiteke egiten ditugula. Bai, eskalada, o barrankoak, o piragua, ibaia dagoen tokian, nola ez, eta holako ekintzak edozein lekutan egiten dugu. Bai, normal Lizarraldean, baina, bai, mugitzen gara ere, Pirinotara. Bai. Eta hortzen bali banaiz ni gaur, jantzita horrela gainera badakit oso gaizki egin dara. Oso gaizki. Terroten bali baizu, pues oso txarra naiz, nik ezakiten naiz zalea, zerekin abiatu beharko nintzak. Zirkuito txiki batekin hasten gara, probatzeko, hori gainditzen baldin baduzu eta animatzen baldin bazara, zirkuito handiago batera joan gaitezke, orduan hori urratsez urrats ibili gaitezke, jakin gabe bat ere, eta jakiten duena badu bere zirkuitoa ere potentea. Eta etorri da jendea, pues ez dakit, deus ez etzekina, eta getatzen dire baita ere gauza graziosoak, imaginatzen dut. Karo, erortzen zara, eta barra botatzen duen pila bat, gainera, erortzen zara, baina gero igo barzara berriro, noski, oza, zaude zeintzilik soka batez, ordan ez da erraz ez da ere mugitzea horrekin. Eta zuek hori montatzeko, laguntzeko, formakuntza jasoi izan behar zenuten, edo? Bai, noski. Bai, parkeetan ez dago
orain bai, baina orain arte zagon olako formakutza konkreturik. Bai. Orduan eskalada munduan ibiltzen garenok, edo abentura munduan ibiltzen garenok, teknika horiekin manejatzen gara. Orain bai daudela, ikasketak honetarako, baina orain arte eskaladako munduan ginenak, sokak, lokarriak, ola ulertzen genuna, lan egiten genuen, olako edan. Bai. Gaur parkea dagoeneko itxita dago, ezta? Bai, aste santuan hasten gara. Taldeekin bai egiten dugula lan urte osoa, baina ireki berez asteburu oro aste santuan hasten gara. Aste santuan urrira arte. Eta jende etortzen da, ez? Bai, Desente udan. Bai, asteburutan batez ere, eta hori abuztuan, azaroan ere, jende gehiago. Esango zenuke izan dela ez dakit azken urteotan boom bat honekin... Bai, egon da urte batzuk boom egin duena. Orain eskalada bezala, lehen parke abenturak pila bat, igo dira. Pasada bat, pasada bat, hori ez dauka izenik ja. Bai, jende guztiak egiten du ja. Bai. Eta baduzu ez dakit, ekimen bat edo zirkuitu bat gustukoena, hemen zu zakit gehiagin gustatzen zaizuna. Zirkuito handiena. Bai. Niretzako bai. Zer dago zirkuito handienan? Trampa ezberdinak ikusi pasa behar dira arma sarea, pasa behar dira tronkoak, ekilibrio soka, olako proba ezberdinak. Nola ez tirolina handiak, eta bai, handana ekilibrio kontuak dena. Baina saituko gara, ez? Bai. De hecho, saituko naiz orain? Bai, guazen? Bai. Nortzuk dira humilak, leialak, zintzoak, nortzuk lortu zuten irikitzean. Bueno, a ver, azalez, zer dugu hemen? Hemen daukagu material guztia, alde batetik arnesa, importante, galtza bezala, daukagu zintalgarrian jartzeko eta besta kankak zartzeko, ez? Kaskoa, nola ez, edo zein mendiko kasko bezala, eta importantena, baga hauek. Badaukagu mosketoi bat, betikoa, badaukagu polea bat, tirolinak egiteko, eta berezitasun hau, zakin nola esan, ze itxura daukan hau, irekidura txiki badauka, nahiko handia pasatzeko anklaje puntoetatik, nahiko txikia sokatik esateatzeko. Orduan hau, behin sartuta, ezingo dugu inoiz atera. Behan daukazu lotxo bat, anklaje puntoiek pasatu alizateko. Behan ezingo gara nahi eta nahi, ezingo gara atera hemendik. Bale? Hortaz, egunean seguro egongo gara. Soka honek eutxiko gaitu. Oso ongi saltzen duzu, ze imaginatu jende etortzen da baita ere beldur. Noski, bai, ez dakina beldurra dauka. Gainera soka ez da sobera handia, Ez aguantatzu pilo bat, hauek, zakin, 1.500 kilo inguru horretan gabiz, Bai, lase. Dana gaineti doa, pixuztiak eta dena. Arnesa, jantzi, anillo ventral aurreraka ditzen dena hau, aurrean jarri, hankagoza, zinta gorri bakotzetik pasa, eta goraino igo. Hau, kanporaka, horrela. Eskerrik asko. Eta goraino, Bale. Goraino. Bueno, a ver. Goraka, besaperaino. Aintiatuko izu sokatik, Ez izutu. Bale. Ira behiak. Juhu. Natozte. Bai, behiak. Egunero igotze dituzte. Prest gaude. Orduan, kaskoak jarriko ditugu? Mira, haundia emango dizut, jarritakoan zukitxi. Ederki. Bale? Hala haunditua, jarri buruan. Eskerrik asko. Egi asko dut. Bale. Atzeko haitxi. A ber, nola zen, izteko? Txiko dizut bestela. Bai, favorez. Horrela. Bale. Bikain. Denangi? Bai. Ondo. Bai nau. Kontuz belaunekin, kriston kolpea ematen du, eskutan hartuko dugu. Azalpena eman arte. Prime, hartu eskutan, esamateko belaunetan. Hartu bidun nimileak. Beste bat, dilesia, aro berria garaiera dugun gainean etorriko da gailurrean ez gaude, baina fabrikatzen eskiz. Eskerrik asko daudenei, zurekin flipatzen estatu lakurtzen lortzen duzu dana. Asierek badaki segurtasuna dela importanteena, ongi zaintzen du bai. Baina berarentzat lana da gozatzea, egunero, jende ezberdinekin. Horregatik geratu da hemen, eta goitik bista ederrak ditu, noski. Que no estás encima ni abajo si al lado, que no estás encima ni abajo si al lado. Luchada begoa se apropian y no les queremos. Cuantas más seamos, mejor para nosotros borrocan. El barrio se entera, Gau.
Kaixo, Ana. Kaixo. Zer modu? Ongi. Ongi. Bai. Hemen nun gaude? Hemen gaude Zudaireko plazan. Bai. Bai. Amezkoa Baiaran, Bai. Amezkoa Baja Baiaran. Bai. Hemen ikusten da, igual, Baiara ez? Hemendik ikusten duguna da, zure etxean dagona, Bai. Lokin Mendizerra, Ados. eta nire etxean dagona Urbasa Mendizerra. Ez zoragarria da, benetan. Bai biztak, bai herria, eta errandi dazuzu, ez zarela hemengoa, baina hemen zaude lanean. Bai. Hori egia da, ez da? Bai, ez naiz hemengoa. Ni Artazekoa naiz. Ados. Artaza hemen bertan dago, gure aran Amezkoako aranan dago, eta hemen egiten du normalean lana. Hemen Zertan eta Urbasan ere, Ah, bai, biak. Bai. Baina zaude turismo arloan, ez da? Bai. Konta idazu pixkat, zure lana. Gora bera, aste santutik azaro arte egiten du lana Ubabako amildegian hor daukagu Amezkoako puntu gunea, bat. Bai. Badaukagu bi puntu informazio guneak, bat Bakedonon eta bat Ubaban. Eta ni Ubaban nago, publiko harretan, bale? Bai. Eta gero beste hilabeteak, hemen, Zudairen, udaletxean, eta hor eramaten du pixka bat Aranako dinamizazioa. Bai, orduan ezagutzen duzu oso ongi herria. Bai, hori bai. Ni bali naiz eta egia da. Turista bat naiz, da, lehenbiziko alia hemen. Benetan? Bai. Nola salduko zenidake herria? Zer dago ikusteko, zer dago zakit entzuteko, dena? Jendea etortzen denean gure aranera ikusten da zakana, bale? Baina zakana estua eta oso sakona. Bai. Bi mendizerran artean. Eta gero batez ere bere natura, ez? Bai. Bazoak, gainera badu ditugu bazoak desberdinak, pagoak, aristiak eta arteak. Gero hemen gureanan dakaguna da Nafarroko naturgune bizitatuena, gure derrako turburua. Claro, ondoan dago, ez? Bai, nire etxean dagoena, bai. Ze polita, bai polita. Bai, oso polita, oso ezaguna. Urderra adibidez egon naiz begiratzen eta ez dakit, zuk esango zenuke masifikatzen dela toki bat masifikatzen dena. Bai. Adibidez bela gutxi jarri zuten aparkalekua, ez, derrigortua. Bai. Bueno, oin dela 9 urte, erabakitu zuten erregulazioa egitea, eta hori ja mugatuta. Egunero egin behar duzu zure erreserba ona etortzeko. Egunero 500 pertsona bakarrik etorri aldita, bale? Bai. Eta hori mugatuta dago, eta bueno, orain ez dago masifikatuta, orain ja dago erregulatuta. Ados. Eta esan duzu, hemen ez dakit elementurik deigarriena igual natura da. Gehi errandiazu bera gutxi kontzertu bat antolatu duzuela hemen, orduan naturaz gain badago bizitza, ez? Poliki gauzak berriz egiten ari gara. Laizter berriz egingo dugu izita antzestutak. Iaz egin genuen eta arrakasta handia izan genuen. Gure historiari buruz eta deitzen zen Amezkoa Amaskun Baie, Amezkoa Ibar baino gehiago. Eta oso polita, jendea oso pozik eta bueno, berriz egingo dugu, hori erabaki dugu maiatzan. Eta, bueno, poliki gauzak egiten. Bai. Hori, pentsatuta dago baita ere, hemengo jendearentzat, Zudairek zenbat biztanle ditu? Zudaire, ia 200, ia. Bai. 200 biztanle, eta ez dakit, baldin badago ezaugarri bat, kalifikatzeko hemengo jendea, ze bakigu herriko guztiak daukatela, ez dakit zei bat deigarria, ez deitzeko, ez dakit Lizarrakoak, Iruñekoak, Zudairekoak, nola definituko zenituz? Zudairekoak, majuak. Zuzen ditzen zara hemen gustora, ez? Bai, oso gustora. Eta zein dut zure lanatik gehien gustatzen zaizuna? Urte pila bat eramaten du hori publiko harretan, lanean, eta niretzat asko gustatzen zait, konpensatzen dut harremana hori. Batzutan gogorra da, hainbeste orduk hitz egiten, eta, bueno, nik asko hitz egiten dut, orduan erreza da niretzat, baina asko ikasten da. Orduan izan behar da pazientzia lan hori egiteko? Bai.
Esan baruz egia, baiet, panekien. Bai, pazientzia handia behar da. Bai. Orduan ez da niretzako. Bueno, momentuz, pero handirik ez da hau da, baina egin ezak egon plan hori, orain, disfrutatu hemen, lasa, eta hori egin dugu. Mire esker, Ana. Bai, Ez esan baietz, ez esan baietz. Legedi berriak idatziko dituta zaletan, behintzat irakur ditzazun biluzen nauzunetan. Zudaire benetan oso herri polita da. Ohartu zarete ze ongi saldu digun Ana Carmenek. Kamaratik kanpo esan digu ere herriko bestek merezi dutela, bai. Ziurrenik udaberriak lagundu ditu loreak loratzen. Ukitzen den gorputzoro, mintzen den bihotzoro da nire. Kaso, Joskara? Kaixo. Zer moduz? Ongi. Ongi? Bai. Toki superpolita batean. Ba, esagarria. Non gaude? Artazako kanpinean, Ameskoan, Nafarroako lekuik ederrenetako batean esango nuke, ez? Bueno, zara hemengoa? Ez, Nungoa zara? Zumaiarra, Gipuzkoarra. Bai? Bai. Baina hemen zaude lanean, ezta? Dela 10 bat urte edo sartu nintzen Baskide, amets bat nuelako, Finlandian, urteak eman gero amets Finlandiar bat baneukanik, eta hau netzako zen leku idilikoa hori betetzeko, eta bueno, asmorrekin etorri, eta ja 10 urte, bai. 10 urte, zaber, 10 urte hauetan zer montatu duzu? Azkepina hau pasada bada. Bai, bueno, ni, hauek, etxe hauek, eginda zoeten ordurako, hauek beste batzuk hasi zuten proiektua, Nafarrak eta ingurukoak, eta ni sartu nintzen, albotik, neure ametsarekin, sauna finlandiar bat egitearen ametsarekin. Ez da proposatu nien, zer dituko litzaieken hemen egitea olako zerbait, eta bueno, ontzat eman zuten, eta azkenean buru belarri sartu nahiz hemen, bai. Hemen paradiso txiki batean nago. Orain desberatu pixkat sekretu zergatik finlandiarra, sauna finlandiarra. Bai, hori da, bueno, ni urte batzuk eman nituen han bizitzen 3 urte guztira, eta handik itzulitakoan, Finlandiakin maite mindu nintzen, eta finlandiar batekin ere. Baite ere. Eta hona etorri ginenean, esaten nuen, hango gausik ederrenetako bat da saunaren kultura, esango nuke. Ez sauna bera, saunaren kultura. Hau da, nire emaztearen amona sauna batean jaio zen, bai. Mendeetan beste leku hoberik etzeukaten erditzeko, sauna baina, orduan. Saunan jaio, eta asko hilda gero ere saunara eramaten zituen gorpuak garbitzera lurperatu horretik. Sauna da... Hango kulturaren osagarri garrantzitsua, eta gero da natura, da isiltasuna, lasaitasuna, da gauza sinplez gozatzea, da jendearekin besterik gabe egotea, aparaturik gabe, leku ederra deskantsatzeko, laku ertzean izaten dira askotan, ordan kontemplaziorako leku zoragarriak izaten dira. Horren zati bat badere, ekarri nahi nula Euskal Herria, hemengo saunaren kultura bestelakoa da zera bat, ez? Nik esango nuke nahiko adulteratuta ere sauna lotzen da hemen kirolakin, estetika, fitness, well-being, eta pijokeriakin ere esango nuke ez. Kompatiblea da orduan sauna hemengo realitatearekin? Bai, esango nuke, posible da, urte hauetan hori lortu dugula, eta da kultura hori neurri batean ona ekartzea. Eta kanbinean baita ere berezitasun edo bitxitasuna dela, etxe guztiak ez dira berdinak, ikusi dugu hemen nola bizena, jurta? Bai, jurta, bai. Mongolian ez? Bai, Mongoliako, hori da. Bai. Eta etxe bereziak, ez dakit? Bueno, jatorrizko proiektuan, zeukaten, Ipar Ameriketako enborrezko etxeetan inspiratutako eraikinak iteatenak, ez? Txola horiek, komunak eta bernata, dena dira estilo batekoa. Finlandia ere gogorazten duena, baina ez da era bat. Ez guzti, baina neurri batean oso politiak, artizautza hutsa, eskulana, bikaina eta bar. Eta orduan, gerora zer egin dugu, nola nik zate beste ametxetako bat zen, baita ere, kanbien batean, herri nomadei omenaldi egitea, ez? Bai, begira. Eta herri nomadak dira oraindik munduan zehar matxakatuen dauden herriak, zapalduak eta bar, ez? Adier nik Laponiarrak nomadak izan dira duela gutxi arte. Orduan, Laponiako kota bat daukagu saunaren ondoan. Gero egin dugu Gero, jurta, Mongoliarrak jurtan bizi dira, eta ganadorekin batea mugitu dira batera bestera, Mongolia
popularen jurta bat ere ekarri dugu. Ijitoak, hemen gure nomadak ijitoak dira, ezta? Eta ijitoak zer dira, gure gizartean azkenak, ez? Gero, Ipar Ameriketako edo Amerikasoko indiarrak ere hor daude, nomadak izandakoak, eta tipiak eta kanpin dendak, azkenean nori zor diogu kanpinaren nomadismo txiki horren inspirazioa, Ipar Ameriketako indiarrei, jatorrizko herriei. Gero, hau munduko kultura pixkat mendebaldetik nahiko exotikoa, baina gero badago zerbait oso ongi ezagutzen duguna hemen, taberna. Bai, jakina. Hori bai, hori ezin du falta. Taberna berezia da, oso tximinia politiakin, eta baina jakina gure tabernari ezin da falta. Kanpin batean, derrigorrezkoa ere bada, baina aparte, guretzate sozializolekua bada. Urte osoa dago irekia kanpina? Bai, urte osoa, bai. Eta normalean ze publiko mota etortzen da? Gehien bat Gipuzkoarrak, Gipuzkoarrak, kostaldeko Gipuzkoarrak eta Bizkaitarrak, barrualdeko mendia eta lasaitasunaren bila, eta gero Iruña aldetik ere asko, Tutera aldetik ere bai, Arabatik ere bai, eta gero udaran batez ere, Bartzelona, Valentzia, Andaluzia, Madriletik ere bai, berotik ies, zen hemen udaran ere gauez fresko egiten du. Egunez bero, baina gauez fresko, eta ordan berdearen eta freskotasunen bila. Eta gero asko etortzen dira baita ere Holandatik, Holandarrek maite dute olako kanpin txiki eta ekologiko eta zera egez. Gure ere txikia da, eguzki plakakin, ez gaude konektatu da argindar sarera, eguzki plakakin eta generadore batekin sortzen dugu geure argindarra. Eta hori abidez, kontzeptu hori Holandarri asko gustatzen zaie. Zein da kanpina honekin zabaltzeko mezu bat, egiten ari garela gauzak modu ezberdin batez, ekologikoki, irekiagoa, ez? Bai. Bada nolabait bestelako turismo mota bat ere bultzatu nahi, hau da, inpaktu ekologiko txikiarekin, ez? Energia aldetikan hemen mugatuta gaude, eta egia da, zenbait jende, oye, pues no hay tele, o no hay secador de pelo, pues nos vamos, joan izan dira, nahi duguna da, hona etortzen den jendea izan dela kontzientzia minimo bat baukana, ekologia aldetik, kontzientzia soziala, kultura, eta bestelako kontzientzia pixka duen jendea izatea, ez? Nahiago dugu, baina, ez dugu mugari jartzen, jakina, danetarik etortzen da, ez? Baina gure helburua da gehiago linea horretan jarraitzea, jakina. Ni geratu naiz pixka jakimia ikusteko igual sauna edo beste zera etxetxoak, hemen dugu bertatxo bat, ikusiko dugu? Bai. Eta gainera saunan, orain jendea badago, eta baimena ematen bai duten, ebezue sartu gintezke. Ustelduko zaitu, libratzen zaituzten kartzeletan. Amaitu da eliza, luzeegia da zure krimenen geriza. Eta hori? Hau da, nire esango nuke lehen ametsa edo hori esan, ez da, sauna finlandiarra... Hori, bai. Bi upel hauek, ez dira sagardo upelak. Bi upel hauek sauna dira, bai? Ordan bertan hartzen da sauna, badago aldagela, eta barruan berogela esan dezagun, ez da, lurrunak eta, harriak berotzen dira, harri gainean ura bota, lurrunarekin berotu izerditu, eta gero erten, dutxa hotza hartu, eta dutxa hortza hartu ondoren, bainera bat ere daukagu urberokoa hor egoteko, orain eguzki hartzen bezala gauez ilargi hartzen esaten dugu, ezta? Oso relajatzeko, jendearekin gustora lasai egoteko lekua da, eta lehen zan bezala Finlandiaren kulturaren zatitxo bat bideren ekarri dut ona. Txoko hause da nire txoko maiteen abaitera, ez da. Eta lehen zatako kota, Laponiarren kota, hori da. Jakina, hau ez da herri nomadaren, hau ez da nomada, hau da ja kota sedentario bat. Jatorrizkoak ziren enborrez eta larruz, elur orein edo horrenuen larruz egindako txabolatxoak, ez? Tipi modukoak, desmontatu eta joate zinak. Ordan ja sedentari bihurtu zenean, onelako etxetxoak intzitu. Orain hori daukagu masaje gela bezala. Saunaren komplementu bezala, barruan masaje kamila daukagu eta, talde batzuk egiten dute sauna eta masajea dena uztartu. Imaginatzen du jende asko dagoela apuntatu zerrendan, así que egin barko dugu reserva alik eta lasterren. Txarra ez, bai egizan, gero eta gehiago, zen ezagutu ala jendea gustatzen zaio eta leko zoragarria da. Eta hemen adiz, ilargia askotan ikusten dugu handikan, kresmendi ingurutikan ateratzen, eta gero izarrei begiratea leku lasaian, imaginatuko zu, zoragarria. Ederki, mil eskaria, zeba? Ez horretik. Bizi nahi du libre, zure legeen
Saunara ez gara sartu, eta ez zen gogo falta, baina aseguratu genien Josebari itzuliko ginera. Nola ez, Artaztako kanpina zoragarria da, eta eguraldi honekin zer esan. Orain, Ameskoako bertze herri batera goaz, Barindanora. Bintzat irakur ditzazun biluzten otzunetan Aginteak men egiten dizune. Kaixo, Txerra? Kaixo. Ondo. Hemen, ondo normal, begira hori. Ondo baino beto, lako paraje baten ondo goten da. Ondo bizi gara eta... Nik hemenek ikusten dut, nola deitu duzu? Euskera zubaba deituko litzake eta balkon depilatu zerderaz, bai. Eta ze herritan gaude? Barindanon. Barindan oso txikia, ez? Bai, oso, bai. Hau da kontzejo bat eta herri txiki batzuz osatuta dago eta hau da txikienetako bat. Baina ere, nik uste herria dago ezaguna, zergatik dagoelako jatetxe famatu bat, ez? Hori da, jatetxe bat dago, oso famatu da, bai Bizkaian, bai Gipuzkoan, bai kanpuan ere, Madrileko jendea eta Bartzelonako jendea etortzen da, eta emate dute janari asko, goxua, herritarra, gorrikoa. Casa Faustino du izena, ez? Casa Faustina, bai. Hori deitura da, hemen bizi izan Andolatena, zoritxarrez ja hiltzana, oin urte batzuk, baina jarraitzen du eta fama handia dauka eta betetzen da ia azteukera guztietan. Aipatu dituzu bizkaitar asko edo gipuzkoar asko, akaso izanen da igual zu ez zarela hemengo? Bai, nire naiz hemengoa, nire naiz gipuztarra, izatez, Bergaran jaioa. Bai. Eta etorri ginen honea, oin dela 15 urte. 15 urte. Proiektu txiki batekin, laneko proiektu txiki batekin. Aber, konta dituzu proiektu hori? Pixkate zan proiektu artesanal bat. Artizautza egin behar gendun, eta hemen baldintza pixkat baloratu gendun bere garaian hobeak zirela. Lan hori garatzeko eta gauzatzeko, eta horretik etorri ginen, aparte gero paraje natural oso edarra zalako, ume bat daukagu, txikisa zan etorri ginean honea. Orduan baloratu edu, bai bizikalia aldetik, bai garapen laborala egiteko moduan bazala toki on bat, eta horretik etorri ginean. Aldaketa ondisekin, Bergaran 15.000 biztaletik eunea ez dan heltzen herri batea pasatzea, aldaketa ondia. Euskaran kontua ere. Aber, konta idazu Euskararen kontua. Ez dakit den diferentziaren handiena? Ba, handia. Diferentzia handia, ze hemen Euskararen galapena bestera batekoa da, oza, velozidade asko txikiagoan, beste baldintza batzuk, eta gure hizkera berez jaiotzetik, zorionez nahi Bergaran, Euskaraz ikasi izan dut eta ikastolakoa naiz. Eta hona etorri ginean, txoke pixka bat bada, jakin badakigu Euskaldun asko dagoela Nafarroan, baina ze baldintza dauden, bai hitz egiteko, bai ikasteko eta dena, badakigu pixka guztiok, ez? Luze jungo litzake hortaz hitz egitea. Baina erranen zenuke urtekin garapen bat izan dela? Pixka, bai. Larrei, ez dakit, nuke esango larrei bez, baina, bai, oina 15 urtetik honea, aldaketa batzuk, bai, somatzen dira. Beste ilusio badago, Euskararekin ere, jende gazteren artean. Orduan alde horretatik, jakinda nundi gatozen, kejatzeko gutxi igual, ez. Aitortu behar dut, aipatu didazula, ze ongi hitz egiten duzu, Euskaraz irinekoak izateko. Bai. Harritu nau eta zorionez harritzen nau, poza ematen du. Eta ikustu zunean, abileziaz jendia mugitzen dela, hobeto. Poza Euskararena, baina baita ere, aipatu duzu, hemengo parajea, ez dakit, ze asmo duzuntzuk etorkizunari begira, baina hola ikusten dut, eta erraten jode badaude, motiboak eratzeko hemen, ezta? Bai, karo bai ez. Ematen du, zakit, bizitza ruralean gerozta zailagoa den, ez, mundu globalizatu batean. Bai. Bai, gu erabaki gendun ja oindala urte asko, ez? Gure bizimua nahi gendula beste eraldaketa bat ematea horreri, ez? Hainbeste konsumismokin, hainbeste gauzakin. Uste genuen hemen baldintza betetze ziela, gauza askotarako, bintzat, ez? Bai umea hazteko, bai bizikalidade aldetik aldaketa
Haundixe izan zen, hemen parke natural baten erdian gaude, Oiartzun haundixak gana eta zaindu beharreko parke bat gainera, ez? Azkenean, olako lekuak gutxi daude, bai gure inguruan eta bai Euskal Herrian. Orduan, privilegio txiki bat bada hemen ere bizitzea. Eta nik animatuko nuke edozein ona etortzea. Hemen bizikaldi aldetik beste gauza batzuk ez dauzkazu, baina beste gauza asko ematen dizu. Baina hemen herriko bizitza ez da dena zuri edo dena beltza, ez imaginatzen du badaudela gauza batzuk, ez dakit txarragoak direnak edo... Bai, pixka bai, baina danea ezin da heldu, dana ona ezin da izan. Eta txarra be ez dago, ezer. Pixkat hola zalantzan jartzekoa, eguraldian eguan pixkat gorra izaten da, zero azpitik mugitzen gara egun batzutan, eta hori nabaritzen da. Gero, zerbitzu aldetik, bat egon batzutan, esate oso, zerbitzu txiki batzu gehiago izango bagendu, hobeto. Gero, ulertu behar da, herri guztien nolakoak dien, eta ze txikitasuna daukan, eta txikitasun hortan, ze baldintzetan mugitu behar garen. Ordan, zerbitzu gutxi edokala, egia da. Konpensatzen moduzu, leku eder baten bizi garela, horrek tapatzen du pixka bat, gabezi horrek ez. Pastu gara orain kanpinatik eta egon gara Josebarekin, Joseba baita ere zarauztarra da. Zer da proiektua? Ari zarete Gipuzkoar guztiak etortzen ona, konkistatzera Nafarroa? Ez dakit, hor baldintzak, nik uste, Nafarroan baldintza betetzen diela edozein etortzeko, azkenean oso herri ona da, eta herri politxa da. Orduan gu baloruagetu gendun moduan etortzea nola, ez dira beste batzuk animatuko, bai kanpinekoa, bai beste edozein. Gu biztale gutxi gara, eta egongo balitz pixka gehiago, ideia politxekin, ideia berriekin, nola ez ondo hartu ez, pertsona horrek. Oso ongi amaitu, horrela, hitz hauekin igeratuko nahiz. Bai. Kasko, txerra. Bale, ez horregatik. Oinentzungo duzu nau, oinentzungo duzu nau, entzun zen behin irulegin, entzun zen oionen, entzun zen herri berrin, ta gertatzear zena. Aitortu behar dut txerrak errandigulaz ze ongi eginen genula Iruñekoak izateko. Zer uste zuen ba? Sorpresa polita izan zuen ziurrenik Nafarro ezagutu zuenean, eta Nafarrera ere bai, hemen herrian. Ameskoak izanen ditu sekretu batzuk Iruñekook oraindik ezagutzen ez ditugunak.